Gaur, Maruri jataben jateko beste bileku aurkeztuko dotzu eguz. Eduliz jatetza eta Jatape zerbezera. Eduliz egaz hasiko gara. Eduliz, 1949 urtean sortu zen. Urte askoan, leku ona izena zeukan jatetzeak. Garai horretan, Maruriko askok eta askok, Baskari, Bataio, Jaunartze eta Bodak ospatzen zituzten jatetxe horretan. 2018 urteko ekainan Manolok hartu zuen jatetzea, eta leku ona izatetik Eduliz izatera pasatu zen. Leku erosoa da asteburuetako bermuta hartzeko, eguneko menua edo menu berezia jateko. Hainbat gauza eta oso onak dauzka, baina gaur bertan egiten duten bizigua, buztana eta hojaldrea erakutsiko dotzu eguz. Bizigu freskua plantzan egiten dute, gero labera pizka bat, euren pilpil saltza egin eta patata batzukin platerera. Buztana saltzan, euren plater izarretako bat, oso bigun gelditzen daukela, ia bakarrik ebakitzen dena. Eta amaitzeko hojaldrea, hemen ikusi aldogu zelan prestatzen daben, eta zelan jaten dugun guk. Bigarrena Jatape zerbezera, oila askoa eta zerbezera menua jateko leku ezin hobea. 2022 urtetik Iñakik daro zerbezera. Zerbezera esentzia galdu nahi ez duen leku bata, eta zelako zerbezera menua. Oila askoak, katxopoak, entsalada itzelak, txipiak, kroketak, txorizoa, eta dana dau hain gozo. Postreak bere ikusi zelako pinta. Astebururo 1300 pertsona etortzen dira jatetzera, janariaz eta lekuaz disfrutatzera, baina askok esaten daben moduan, horretaz aparte, bertako giro eta langileakaz egotera. Oso jente atsegina eta majoa delako. Aupa zuok!